titulak 113 segundo eta 30 aldeak, bereziki hori eta Donostia arrantzapunak FCC horre ari dira, laguntziak esaten genuen moduan, bakoitza alkubera duten orrango bat ditugula gaur estropada ere honetan. Eta Jon Larrañaga bigarrenean Egiau Zeti eta Iker Castillo B honetan laugarren postuan leudeke, 4 segundora Bermiorekiko Donostiarra bigarren, Hondarribia hirugarren, eta 3 segundoko aldea urren ez urren Hondarribiko